jakin behar dut zer gertatzen zaizun Naomirekin. Niri ez, Orduan zergaitik jartzen zara jeloskor? Jeloskor Joder, ba, jartzen da azkenean, a pertsona batek sentimentuak daukadanean. Ba, sentimentuak ez, baina azkenean, nabil ezagutzen, elkar ezagutzen gabiz, da azkenean beste ikasunetan ibai, eta etortzia da, ez dakit, pixkanora tontegoa ibiltzia, pues, esto ez da grasa egiten. Vale. Bueno, Naomik esan du ni guapagoa naizela, ez? Zeu kontzu duzu hori? Nik ez dut entzun, Esan dugu guapoa dela, bai, gila da. Baina guapoagoa. Hori etzakit. Zuk uste, Ibai, sosa haukin aldabela berakin. Nik uste dut baietz. Nire, no me jodas. A ber, txurru bitu bakizu, guapoa zarela, bla, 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 bla. Baina nik uste dut bera ere oso gauza honak ditu, oso guapoa baitxare, eta zeuk espabilatzen ez baduzu, azkenien bestea beraren joango da. Baina uste dut, ni ezagutzerakoan aldatuko dela Ez dizu barre, nik uste dut oso bikote hona egiten dutela, Jani esan dagoenean pareja hona egiten dugula, uste dut arrazoia daukala. Ze txurru dauka pizka bat flipauta. Nei ez galdetu zen, aurrate du. Irudi hauek orain arte ikusi hau geneuzkan. Janire? Beraiek etorriko zitezkizun seguro aholku eske, ezta? Bai. Zuk nola ikusten duzu? Hemengo tensio hau. Bueno, ni atzo esan nuen bezala, nik uste dut Ibai oso mutiko jatorra dela, eta oso bikote hona egingo zutela. Eta, bueno, txurruk, ni atzo berarekin egitzekin egonean, esan zuen, bueno, claro, eske gero beste neskak sartzen badira, nik igual, tal. Jeroskor jartzen bazara, zozegatik izango da. Baina, karo, imagina, oin Ibai sartu da, eta gero urrengo aztian, beste neska sartzen baldin bada. Ez dut bukatu. Janire ari da. Lasai. Dina dana. Ni badakit, bera jeroskor jartzen bada, zozegatik izango da, orduan. Bera, kreatu beharko du bere sentimentuak edo daukana, eta gero, esan da, jala, ez dago arazorik. Baina momentuz, espabilatzen ez badu, nik uste dut Ibai oso gauza honak emon aldiola Naomiri. Ze presio ez da txurru? Ez gauza esan, gaur justo, oingo aztean sartu dira bi mutil. Nik esan, kasu, adibidez, beste bi neska sartzen baldin badia, ubeto. Neskago, beto, azkenian. Karo, orduan zergatik jartzen zara jeloskor, si estás pensando, pentsatzen ari zara, datorren egunean neskak etortzen badira, bani, tal. Venga, irantzu. Azkenian nik uste txurrik ikustezulan plan Naomi, lemolo, hain bestoa sartu da, oain ez du hain erresa ikusten. Eta horre joditze izuz hori. Oainen ez hain erresa ez ikustia, Naomi. Olatz, ze hasi gara, txurru sensiblotea ezagutzen? Zeia horra hasi da bere sentimenduak, eskenik hau, eta nik beste, eta jo, Ez dakitan besteako izango da nik, Zosatea nahizu. Baina ez dakit, nahi araro ito zaitio daudela pentsatzen, zein sartukoan, que igual... Ez dakit, ni hontan baina hola galduta, ez dakit baina, ni hemen. Bai, egia pentsatzen, eske beste bat sartzea balima, eta beste neska bat sartzea, eta beste mutik bat sartzea. Bueno, da ona da, eta aprobetxatze zuen guain, o gero, zuek ikusi baina.